Vale, grabatzen dago ja, Vale. Orduan ja emango dut hasiera. Kaixo Bidart! Kaixo Marken, sermuz. Bueno, gaurkoan azalduko dugu Twilight Strugglera nola jokatzen den. Bai, joku zaila, baina oso polita eta interesgarria, así que merezik edu. Baina, hasi aurretik ondo iruditzen bazaizu gustatuko litzaidake pare bat gauza komentatzea. Alde batetik, zuk dakizun moduan, joan zen urtean, nazioartean egiten den konbentzioan egon nintzela Kitiran, eta bertan aurkeztu nuela Gasteizeko kandidatura edo aurten Gasteizen egin alizateko konbentzio hori. Eta hemen kartelean ikus dezakezuen bezala, nazioarteko 11. konbentzioa Gasteizen izango da. Ekainaren 14 eta 15 bitartean, eta hemen QR honen bidez izena eman dezakezue. Eta gainera, ikusi Bidart, ez dakitia ikusita zeneukan, baina hemen daukagu Jarip Flores jokalariak eta diseinatzaileak egin duen logoa. Guapoa dago, Bai. Oso aproposa, Gasteizerako, oso polita. Bai, azkenean Gasteiz, 11. edizioa, TS Twilight Struggle 2025 eta Gasteizko laudorre hauek, eta gero hemen behan ikusten dira bi fitxa horiek erregearenak, xakekoak, bi ikurrekin, eta gero bi ikurreak elkartzen dituen puntu horretan hemen bomba baten forma egiten. Osea, que polita da. Bai. Oso ondo. Zen, okeraz banago joku hau, gerra hotzaren inguruan dijoa, ezta? Hori da. Eta agian argitu beharko genieke entzulei gerra hotza zer den, ez? Bai. Gerra hotza izango da garai bat, Bigarren Mundu Gerra ostean emango dena, historialarien arabera lehenago edo beranduago azten dena, baina jar dezakegu 1900 eta 57 aurrera adibidez, eta zeinetan behin fasismoak garaituak izan diren, lehenago aliatuak ziren Amerikako Estatu Batuak eta Sovietarrak elkarren kontra arituko dira, baina zeharkako gerra batean. Zergatik? Hemen konbentzioko logoan ikusten dugun bezala, biek ala biek arma nuklearrak zituzteneko, eta ez elkar suntzitzeko. Horregatik, gerra honetan erabiliko dituzte estrategia mota ezberdinak, gerra periferikoak, guztio goratuko ditugu Koreako gerra, Vietnamko gerra, Afganistaneko gerra, espioitza, CIA eta KGB, badaukagula CIA karta hor jokoan, baita ere arma lasterketa, espaziorako lasterketa, erabiliko dituzte ere, propaganda ere erabiliko dute, bai? Eta azkenean, helburua bai bat eta bai bestearena jokoan ikusiko dugun bezala izango da beraien eragina munduan zehar edatzea. Azkenean jokoak saiatzen da imitatzen gerra hotzaren evoluzio hau, beraien gertaerekin eta faseekin, ezta? Hori da. Baina, besterik gabe nik uste dut az gaitezkela pizkatxo bat jokoa zertan datzan eta jokoaren urrats ezberdinak eta estrategiak aipatzen, ezta? Bai, hori da. Hemen ikuste dezakegu tableroa, Bidart. Hori. Bai, tableroa, imitatzen du ezagutzen den mundua, eta hor ikusten dugu dagoela zonalde desberdinetan banatuta, beti ere Estatu Batuak eta Sovietar Batasunaren influentziaren pean edo. Eta orduan, hau ikus dezakezunez karta joko bat da, baina, bazen azaltzera ze gauza desberdin gertatu daitezken edo ze gauza herrialde desberdina dauden. Vale, orduan, ikusten dugu ja kartak banatu direla, hau izango da gure eskua, ezta? Orduan, esku hori behin izan da, guk egin behar duguna da gure eragin puntu edo influentzia horiek sartu, eta Sovietarrak sartu beharko ditu 6 puntu Europan, ezta? Hori turno zeroan, hasi aurretik esaterako. Hasi aurretik, munduan ja bazegoen eragin bat, Europa adibidez oso influentzatuta zegoen alde batetik eta bestetik, eta orduan jokuak eskatzen digu, influentzia hori kokatzeko. Eta horregatik, Sovietar Batasuna hasiko da kokatzen influentziak Europa ekialdean, eta jarri beharko ditu 6, hemen esaten digun bezala, eta Estatu Batuarrek jarri beharko dituzte 7 mendebaldeko Europan, eta gero jarri ditzakete beste 2 puntu munduko beste presentzia daukaten beste lurraldaren batean. Karo, zuk esan duzu beste 2. Jokoak berez 7 puntu ematen dizkio, baina
orekatze aldera egin izan ohi da 2 puntu extra eman Amerikako estatu batuei hasieran sovietarrek abantailak gehiago dituztelako, ez? Jokoaren hasiera horretan. Bai, azkenean saiatu da, partida asko jokatu ondoren, munduan zehar erabaki da, partidua edo lehia parekatua izatego, estatu batuak beste 2 puntu gehiago lortu behar dituela hasiera batean. Beste gauza bat interesgarria bidarte, esan duzuna, mendebaldeko Europa eta ekialdeko Europa zatitu dituzu. Eta hemen, Europara hurbiltzen bagara, ikus dezakegu nola, badauden herrialde batzuk mendebaldeko Europako kolorearekin, beste batzuk ekialdekoarekin, baina adibidez, Austria daukaguna erdibidean, ez? Bietarako balio duena. Hori ere argitu beharko genuke. Bai. Eta behin hau ikusita, azaldu dezakegu jokuaren sekuentzia. Bai, hemen ikus dezakegu, jokoak dituela, hemen tableroan lehenik eta behin ikusten dituzue pila bat markadore edo pila bat zenbaki, eta hori azaltzen saiatuko gara hurrengo sekuentzian edo hurrengo irudi honetan. Bai, orduan, lehenengo ikusten duguna da, beti, lehenengo gauza egiten dena, txanda bakoitza azten denean dela defkona igotzea. Bai, baina zer da defkona? Bidart. Bai, defkona da, hemen, nuklear gerra bat edo mundua desagertzeko ze hurbil edo ze urrun gauden arriskua, izango da. Gerra nuklearreko arriskua. Eta hasieran bake momentu batean hasiko gara, ez da? Bai, eta gero gertatzen diren eventuekin edo kolpeekin edo dalakorekin joango da jaisten eta igotzen. Eta zerora heltzen bada defkona, partida bukatu da. Batera, ez? Bai, defkon bat. Defkon bat, eta gero, hori. Baina, hori aurrero ikusiko dugu irabazteko baldintzetan, eta Baina defkona bidart nola jaisten da? Defkona jaisteko daude aukera nahikotsu, arruntena da, kartekin egin dezakezun ekintza bat, izango dela kolpea jo. Kolpea jo, paiz konfliktibo batean. Eta horrek, matematikoki edo zuzenean, jaitsiko du defkona puntu bat. Baina gero goratu behar dugu, jokoaren sekuentziaren arabera, txanda pasatzen denean, edo txanda bat pasatzen den bakoitzean, defkona gore goko dugula puntu bat. Orduan beti egongo da oreka hori. Baina baita ere, karta batzuek ere albidetuko dute defkon hori igotzea edo jistea, ez da? Bai. Eta ere kontuan izan behar dugu, defkona bostean dagoenean kolpe horiek mundu osoan joditzakegula, baina adibidez laura jisten denean jada kolpeak Europan ezingo dira eman, irura jisten denean kolpeak Asian ezingo dira eman, eta bira jisten denean jada, Middle Easten ezingo dira eman, ez da? Hori da, saiatzen da imitatzen, herrialde bakoitzaren arriskua edo seguritatea. Hemen herrialdeak ikusten dira, Europa dago urdinez koloreztatuta, gero hemen dago Middle East edo Oriente Medio dagoela argiago, hemen Asia, Afrika, Erdi Amerika eta Hego Amerika. Horiek dira dauden 1, 2, 3, 4, 5, 6 kontinenteak, esango dugu, baina kontinente horietan badago azpi kontinente bat izango dena Asia Hego ekialdea. Hori da. Baina hori behin bakarrik aterako dena puntuatzeko eta gero ja da ez. Bai. Bale, bueltatuko gara sekuentziara igual? Hori da. Gero kartak banatzen dira, hor ikusten dugun bezala hasieran 6 karta izango ditu jokalari bakoitzak, baina ikusiko dugu nola txanda ezberdinetan zehar, karta kopuru hori aldatu egingo dela 7 eta gero azkenik 8, ez da? Bai, hasieran 8 ditu, baina gero headlinearekin bat gutxiago, baina bai. Karta kopuru aldatzen doa, gerra hotzaren fase ezberdinetan sartzen garen enean, eta horrela funtzionatzen du. Bai, esan nahi nuen jokatu behar dituzula headlinea gehi 6 hasieran, hemen ikusten den bezala. Gero headlinea gehi 7 eta... Bai. Bale, baina zer da headlinea? Headlinea da, txanda bat hasi aurretik, zuk erabiltzen duzu karta bat, eta karta horretan idatzita agertzen den eventoa edo gertaera gertatzen dela automatikoki. Zen gero ikusiko dugun bezala, ez da beti hori gertatu behar, baina headlinean, bai, hori da berezitasuna. Bale, lehen kolpeen inguruan hitz egin dugu eta gero ere egiaztatu egiten dira operazio militarrak. Orduan, operazio militarrak nola lortzen dira? Erarik arruntena da kolpeak jota, baina gero ere badaude karta batzuk ematen dizkizutenak
puntu militarrak. Gero ere badaude beste karta batzuk, gerra kartak, horrek automatikoki emango dizkizu puntu militarrak, baldin eta karta hori zure aldeko baldin bada, edo ez. Baina, bueno, hori aurrera ikusiko dugu. Eta, karo, erlazio zuzena daukate operazio militar hauek Defconarekin. Bai, hemen jartzen du required military operations. Zen, beti ez duzu lortu behar beti bostera heltzea. Defcona bian baldin badago adibidez, nahikoa da zuk 2 puntu irabaztea. Vale, jarriko dugu adibide bat. Nik kolpe bat jotzen badut 3 puntuko karta batekin, lortzen ditut 3 puntu operazio. Eta hori nahiko litzateke Defcona 2 edo 3an egongo balitz. Baina bosten egongo balitz... Ja beharko zenituzke beste gehiago. Baina, bueno, ez badituzu lortzen puntuak ez duzu partida galtzen ere. Así que ez da derrigorrezkoa beti kolpeka egoten. Eta gero ja da, karta erakutsi hori jarri dut, hori txapelketetan egiten da, zergatik ezin zarelako gelditu puntuazio karta bat eskuan duzula. Jokatu behar dira beti, ez? Gero Txina karta, sovietarra azten dela Txina karta horrekin, hor ikusten duguna, eta gero azkenik txandan aurrera ingo genuke. Eta berriro errepikatuko litzateke, sekuentzia bera. Sekuentzia bera, 10 aldiz. Hori da. Lehenago ez bada partida bukatzen. Hori da. Ikusiko ditugula lehen, gero ikusiko dugula zeintzu diren aukera hori, ezta? Baina, bueno, aipatu behar da, joku hau dela karta joku bat, eta sorteak ere badaukala influentzia. Orduan saiatuko gara saltzen, karta motak, gero kolpeek eta ze garrantzia daukaten dadoekin, azkenean 2 dado ere badaude joku honetan, eta guazen hori azaltzen. Bai, nik uste duzuk esan duzu bezala, hor gakoa dela ze karta eta noiz jaso, eta gero dadoak onak jasotzeare. Baina nik uste lehena, bigarrena baino are garrantzitsuagoa dela. Bai. Hemen gaude ikusten Sovietar Batasunaren ikuspegitik. Eta adibidez, 0. turnoa hasieran jaso ditu 8 karta hauek. Eta gogoratu, hemen sekuentzen ikusi dugun bezala, jokatu beharko ditu bat headline moduan eta gero beste 6. Orduan, geldituko da, berak planeatu behar du buruan, jokatu beharko dituela karta hauetako 7. Baina bai ala bai, jokatu beharko duela Europa, ez da? Baita, eta hori da, zen puntuatzio kartak jokatu behar dira bai ala bai. Bale, guazen karta motak ikusten igual, bidartu. Bai, jakin behar da, ze karta dira ona, ze karta komeni zait niri, ze karta dira ona aurkariaren zat, eta bai. Bale, hor ikusten dugu izartxoan daudela 3 motatuko kartak, ez da? Bai, izarra izan daiteke gorria, txuria edo tartekakoa. Bale, orduan, imaginatu, gu sovietarrak gara orain. Bale. Guk Fidel nola jolastu dezakegu? Bai, ikus dezakegu Fidel dela gure karta bat, horregatik dago gorriz marraztuta, eta orduan, ditugu gure kartekin, daukagu 2 aukera. Jokatzea eventoa, hemen jartzen duen irakurri beharko genuke eta hori jokatzea, edo jokatu dezakegu influentzia bezala. Adibidez, karta honek... Puntu horiek, ez da? Puntu horiekin egin ahalko ditugu gauza ezberdinak, gero ikusiko dugun bezala. Hau dira puntua, kartaren puntua. Erabiltzeko hainbat modutan, baina ditugu 2 aukera. Jokatzea puntua edo jokatzea eventoa. Vale. Baina karta ez bada zurea, zer gertatzen? Adibidez, 5 year plan. Hau da, Estatu Batuarren karta bat, eta guk Sovietar Batasuna jokatu nahiko bagenu, nahi eta nahi ez, eventoa jokatuko litzateke. Bale, baina hemen badago puntu interesgarri bat eta estrategia handikoa, bidar. Dela, zuk erabaki dezakezula, ea eventoa lehenago edo beranduago jokatu. Eta horrek batzuetan estrategia handia izaten du, ezta? Bai, hori da. Zuk behar dituzu 3 puntu bai ala bai. Eta bakarrik dakozu Fidel. Orduan, esaten duzu, eskenik behar ditut 3 puntu bai ala bai. Orduan, igual, komeni zaizu erabiltzea karta hau, naiz eta eventoa, igual, zuretzako kaltegarria izan, baina hala ere, komeni zaizu. Jokorako edo partidarako oso garrantzitsua den puntu batean zaudelako. Horretan datza joku honek. Kalkulatzea, ia, zuri kalte egingo dizunak, merezi duen hala ere, karta jokatzea edo ez. Dena den, hor, 5 urteko plan horrek ere estrategia handia ematen du sovietarra izan da. Deskartatzen dizulako karta bat, eta ematen dizu aukera
deskartatzeko hain karta ona ez dena, edo puntuazio karta bat zuri ondo etortzen zaizuna momentu horretan. Baina, bueno, hori ja estrategia sakonagoa litzateke. Eta gero, bai? Ondo irakurtzea, kartu bakoitzaren eventua eta hasierako partida, motelak izatea, lasaitasunez hartzea eta ondo pentsatzea zer egin. Dela sustoak hartu daitez. Bai, kartak ezagutzeko behar dira partida desente. Eta ze esaten diazu erdibideko hien inguruan? Badira karta neutralak, azkenean ez direnak ez da estatu batuarrenak, ez da Sobietar Batasuna. Ez duen interbentzio. Hau da, karta bat neutrala, hemen ikusten duzu besteek bezala daukate puntu bat erabiltzeko gero ikusiko dugun gauzetan, baina ere jokatu dezakezu eventoa. Hemen, hau azken finean da, zure karta izango balitz bezala. Erabili dezakezu eventoa jokatzeko, edo erabili dezakezu influentzia puntu hori egiteko, kolpea, influentzia, reglemendoak edo dana dalakoa. Hemen daukazu aukera egiteko Fidelekin bezala. Edo puntuak erabili, edo eventoa jokatu. Orduan, ona da edukitzea karta neutralak, azken finean, neutralak diren enean, neutralak dira, baina zuk baldin badituzu, ja zure alderako erabili ditzakezu. Oso, no? Bale, guazen ikustera zer egin dezakegun orain karta hauekin. Itxago, gauzatzu bat. Gero, konturatu gara, hemen, Fidelen ondoan, dagoela asterisko bat. Egia da. Bai, zer esan edu horrek? Hemen asaltzen digu, gorriz idatzen da. Remove from play if used as an event. Horrek zer esan edu. Guk erabili badu Fidel evento bezala, edo estatu batuarrek erabili badute Fidel punturako eta ondorioz eventoa jokatu da, horrela esaldu dugu, zuk erabiltzen moduzu zure aurkakoa den karta bat, eventoa jokatuko da bai. Adibidez, orduan, estatu batuarrek erabiltzen badute Fidel, eventoa jokatuko da, eta gertatuko da hau. Karta hau, desagertuko dela jokutik betirako. Hori da. Deskartatu egingo da betirako, remove, esaten duen bezala, ez? Bai, ez da berdina gertatuko adibidez 5-year planekin. Naiz eta guk Sobietar Batasunak jokatu 5-year plan, karta hau, etorkizunean itzuli daiteke jokora. Bai, reshuffleetan, ez? Nazten direnan berriro kartak. Bueno, aprobetxatzen dugun, eta noiz nazten dira karta horiek, Bidart? Bale, lehen azaldu dugun bezala, jokoaren sekuentzian, jokua dago banatuta 3 fase nagusitan. Hasierako gerra, erdi gerra eta gero amaierakoa. Eta daude karta desberdinak fase bakoitzerako. Bale, ditugu 3 mazo, ezta? Bai, hemen ikusi ditugun 3 karta hauek dira hasierako gerrakoa. Orduan, hasieratik egongo dira jokoan. Bale? Baina, heltzen garenean 3. txandara, laugarrenera, 3. bukatzen denean laugarrenera, hor sartu beharko ditugu erdi gerrako beste karta pila bat. Eta horiekin egongo gara, eta orduan ekoiko ditugu 4., 5., 6. eta 7. txandan egongo dira joko berean hasierakoak eta erdi gerrakoak. Bale, baina reshufflea gertatzen da lehenago, ezta? Bai. Lehenengo reshufflea. Reshufflea da nazten direnean kartak. Hau da, noiz amaituko zaizkigu hasierako gerrak? Iraungo digute 4. txandara arte? Ez. 2. txanda bukatzen denean 3. itzuliko dira hasieran jokatu ditugun karta batzuk. Oso ondo. Eta gero esan duzun bezala 4. gehitzen dira erdiko gerrako kartak, eta horiek, partidaren arabera, baina gutxigo arabera gehienetan 7. txandan gertatzen da 2. reshuffle hori. Hori da, bai. Berriro nahasketa bat emango da, baina eta gero esan duzu, late warreko edo amaierako gerrako kartak ere sartzen direla, baina horiek beranduago, ez? Bai, hori da. Hau hartu behar dugu kontuan adibidez. Guk, Europa karta, orain baldin badaukagu lehenengo turnoan, posible da 3. berriro agertzea. Baina gero posible da ere amaieran berriro agertzea. Eta hori ez da gertatuko adibidez Fidelekin. Fidelekin jokatzen badugu lehenengo hasieran jokatzen badugu evento bezala, betirako desagertuko da eta ez da inoiz gehiago agertuko. Bale, oso ondo. Bale, nik uste dut orain akzioekin joan gaitezkela. Bai, zer egin dezakegu. Hori da. Bale, lehen aipatu dugun bezala, gauzarik arruntenak dira influentziak edo eragin puntuak jokatzea, ez? Bai.
Orduan, bueno, puntu horiek ikusi dugun bezala, karta bakoitzak zenbaki bat dauka, eta horiek dira zuk erabili ditzakezun puntuak. Kasu honetan, hemengo irudian gifean ikus dezakezuen bezala, guk erabili dugu 4 puntuko karta bat, orduan sartu ditzakegu 4 eragin puntu edo influentzia, kasu honetan Italian sartzen ditugula, bai? Gertatzen dena da bidart, kasu horretan Italia ez daukalako inork kontrolatuta, ezta? Hori da, eta ondoan gaudelako. Zuk influentzia puntu bat sartu nahi izateko herrialde batera, egon bar zara herrialde horren ondoan. Adibidez, guk erabiliko bagenu nuclear test ban, badakigu, karta neutrala da, baina nahi dugu balio ditu 4 puntu. Erabakitzen dugu influentzia bezala jokatzea, eta gara Sobietar Batasuna. Ezingo dugu jokatu adibidez influentzia hori Venezuelan, edo Argelian, edo Frantzian. Zergatik ez daukagulako, ez gaudelako herrialde horien ondoan. Bale, baina imaginatu Amerikako Estatu Batuak garela, mendebaldeko Alemanian gaudela, eta sartu nahi dugula ekialdeko Alemanian. Bale, ikusten dugunez, ekialdeko Alemania Sobietar Batasunak dauka kontrolatu. Nola dakigu Sobietar Batasunak daukala kontrolatuta? Dagoelako fondo gorriarekin. Adibidez, hemen Sirian Sobietar Batasunak badauka influentzia bat. Baina, fondoa txuriz dago. Zergatik, aurrez da ondo ikusten, baina hemen ikus daiteke ondo, hemen ikusiko dugu ondo. Adibidez, Burma ikusten dugu bi bator. Zer esan edu horrek? Herrialde hori kontrolatzeko bi influentzia sartu behar ditugula bertan. Da, herrialdearen egonkortasuna, ez da? Zenbaki txikiagokoak egonkortasun txikiagoa daukate eta orduan errezagoa dira volteatzeko. Hori da, adibidez, Japoniak 4 bat daukala, beharko genituzke 4 influentzia puntu herrialde hori kontrolatzeko. 4 besteak ez badauka influentziarik, baina imaginatu gu Sobietarrak garela eta besteak bat dauka, 4 izan beharko da ezberdintasuna kontrolatzeko. Eta zuk lehen galdetu didazunaren arira, kontrolatuta dagoen herrialde batean sartzeko, influentzia bat sartzeko beharko ditugu bi, kartaren bi, bikoiztu egiten da presioa. Azken finean, hemen, adibide honetan, Burma Estatu Batuarrek baldin badaukate kontrolatuta, guk puntu bat nahi badugu sartu Sobietar Batasuna bezala, bikoitza kostatuko zaigu. Bi puntu gastatuko ditugu puntu bakarra sartzen. Eta oraindik jarraituko balu, Burman 3 egongo balira 2 egon beharrean, azkenean 2 aldiz sartu beharko genituzke 2 puntu. Hori da, hemen ikusten dugu adibidez, Hego Korean, nola herrialdearen egonkortasuna 3 puntuan dago markatuta. Orduan, zer gertatu behar da norbaitek kontrola izateko? 3 puntuko diferentzia egotea beste herrialdearekiko. Hor gertatzen da alde batean eta Ipar Korean kontrakoa. 3ko egonkortasuna dauka, baina kasu honetan Estatu Batua da 7 puntu dituena Sobietar Batasunaren 4 aurka. Baina, geunden akzioekin, hori da. Ikusi dugu eragin puntuak, baina gauza gehiago egin ditzazkegu puntu horiekin. Hori egin beharrean, adibidez? Errealinamenduak. Zer dira horiek? Hau da, beste aukera bat egin dezakezuna, eta da, ez da zuzeneko kolpe bat jotzea, baizik eta da, herrialdean eragitea, baina ez zuzenean. Lortuko duzuna hemen izango da, aurkariaren influentzia puntuak kentzea. Baina inoiz ez zureak gehitzea. Hori da. Orduan hemen ikusten dugu adibidez, Iran inguratuta dagoela. Beti inguratuta dagoenan, hor zer zenbatzen da. Role modifiers jartzen du, Amerikako Estatu Batuak daukala bat kontrolatzen duelako Iran. Baina, Sobietarrek inguratzen dutenez... Dituenez bi herrialde inguratuta, horregatik inguratuta beti esaten dugu ondoan badaude. Gaztelaniaz adyacente esaten dena. Ingurukoak badira. Herrialdearen esango dugu mugen ondoan badago, ezta? Orduan, Pakistan ere izango bagenu, izango liratezke 3, 2 izan beharrean. Baina Pakistanek ez di ematen Estatu Batuei puntu bat gehiago. Zen Pakistan ez dago kontrolatuta. Hori da, ez duelako kontrolatzen. Fondo txuri. Eta orduan zer egingo litzateke, bakoitzak dadoak botako lituzke, dado bat, ezta? Hori da. Jokalari bakoitzak botako du dado bat, eta dadoaren emaitzari gehitu bar zaio, Sobietar Batasunari gehituko zaio 2, eta Estatu Batuei bat. Ni jarriko dugu adibidea, ni Amerikako Estatu Batuak naiz, ateratzen dut
lau bat. Vale. Eta nik Sobietar Batasuna 6 bat adibidez. Edo lau bat ere. Lau bat ere, venga, biok lau, zer gertatzen da? Nik lau gehi bi eukiko dituzke 6. Eta zuk? Nik bost. Lau gehi bat bost. Orduan, emaitza izango zen, Sobietar Batasunak irabazi duela bategatik, ez da? Orduan, kentzen zaio? Kenduko genioke bat irari. Vale, oso ondo, errealinamenduak oso interesgarria dira batzuetan. Eta hor ikusten dugu hor, batzuetan sorte hori ere beharrezkoa dela, ez? Bai, azkenean da arriskua da, zen posible da Estatu Batuarrek 6 bat ateratzea eta zuk beste 6 bat eta hala ere hau berdin jarraituko zuen. Bueno, kasu horretan kenduko zen bat ere, baina zuk ateratzen duzu bateko bat eta besteak 6, pues ja ez duzu ezer lortu eta gastatu duzu edo bota duzu pikutara. Puntu bat, ezta? Puntu bat. Bale, gero gertaerak jokatzea izango litzateke beste aukera bat, lehen ikusi dugun bezala. Bai. Beti ere gertaera hori zurea bada, eta bestearen bada derrigortua zaude jokatzera eta gertaera hori beti gertatuko da. Baina hori nik uste dut ja salduta gelditu dela. Bai. Ikusiko ditugu beste akzioak? Bai. Horretaz aparte, beste oso arrunta den akzio bat da estatu kolpe bat jotzea. Vale? Eta esan dugun bezala, lehen aipatu dugu hasiera batean, estatu kolpeek egiten dutena da herrialdearen defentsa kontuan hartu eta zure dadoa eta zure puntuazio kartaren influentzia alderatu. Adibidez, guk lehen egin beharrean nuklear test banekin realinamenduak, orain egiten dugu nuklear test banekin kolpea jo. Italia, adibidez. Ondo? Vale. Guari gara jotzen 4 puntuko karta batekin. Vale? Bai. Nuklear test banek 4 puntu balio duelako. Vale. Vale. Gero, kontuan hartu behar dugu non ari garen jotzen. Helburua da Italia. Italiak zenbateko defentsa dauka, esango du. Bikoa. Hemen ikusten dugu dituela 2 puntu. Hori da, herrialdearen egonkortasun maila bikoa dela, ezta? Beti biderkatzen da 2gatik. Vale. Vale? Horregatik hemen jartzen du Cup Defense 4. Vale, 4 defentsa, ados. Orduan, nik ateratzen badut bat, azkenean, hori, dado bakarra du. 4 gehi bat, ez? Bai, hori, 4 gehi bat, izango ziren 5, eta 4 aurka, bat irabaziko denuke. Horregatik, Italian 3 egon beharrean, egongo ziren 2. Kentzen diozu bat, eta hor ikusten da, sekuentzia dadoko beste maitzekin, ezta? Bai, hori da. Adibidez, 6 bat aterako bagenu, 4 gehi 6 10, 4, 6, ken 3, Orduan, 3 dukiko genituzke hemen. Oso ondo, matematikak egiteko ere aproposa, Azkenean ordenagailuak esaten dizu, hau jokatu aurretik, ja abisatuko dizu, begira, 5 bat ateratzen baduzu, bukatuko duzu 2rekin. Hori bai, aurrez aurre jokatzean kalkulatu behar da, Bai, hori kalkulatu behar da, bai. Hori da. Vale, orduan, hori kolpeak, eta kolpeak gogoratu behar dugu ezin dituzula jo nahi duzun lekuan. Eta defkonaren arabera. Bai, eta kontuan hartu, herriaren defentsa, puntua. Adibidez, kolpe bat Japonian jotzeak, oso zaila da. Komenigarria, zen Japoniak ditu 4 puntu. Orduan, herrialdearen defentsa ira 8. Ez duzu inoiz lortuko kolpe baten bitartez. Bai, ez du merezi. Baina kolpeak beti ez dira horretarako, batzuetan estrategikoak ere izan daitezke defkona jisteko, ezta? Bai. Helburu horrekin. Bai. Vale, espaziora joan, noiz joango gara eta zergatik espaziora? Espazioak ematen dizkizu abantaila batzuk. Espazioan aurrera zoazen enean lortuko dituzu abantaila batzuk eta lortuko dituzu garaipenerako puntuak ere. Bai, horbean agertzen direnak, ezta? Izango dena bi karta jokatu ahal izatea, bestearen heldaina ikustea, eskuan daukasun karta bat deskartatzea, edo ronda bat gehiago jokatzea, ezta? Bai. Txanda bat gehiago jokatzea. Baina normalean, egia esan, bai. Joko zara espaziora, daukasunean karta bat eskuan, aurkariarena dela, eta oso kaltegarria zuretzat. Bale, orduan, daukagunean karta bat, adibidez hor, Formosa agertzen da, Formosa botako dugu espaziora, Sobietarra izan da, ez da torkigulako ondo, ezta? Bai, hori da, zen gogoratu, jokatuko bagenu, Sobietar bezala,
karta honen eventua jokatuko zen bai edo bai. Eta hori ez dugunez nahi, esaten dugu, espaziora botako dut. Eta listo. Bale, ederki. Eta beti ezingo ditugu bota kartak espaziora. Hor agertzen zaigulako zenbat puntukoak izan behar diren espaziora bota alizateko, ezta? Gutxienez, 2. Eta gero, aurrera zoazen enean, gero eta presio altuago daukate karta hauek. Así que kontu zibili horrekin ere. Eta gero ere, normalean, karta bakarra bota balko dugu espaziora, txanda bakoitzen. Así que ezin zara gundukora guztian espaziora botatzen. Claro, egin diezazuke partida galtzea, nik biko karta bat badaukat Amerikarena, Grain Sales adibidez, eta espaziora ezin badut bota oso aurrean noalako eta 3koa behar delako, ezta? Adibidez. Horrekin, zuk esaten zenuena kontu zibiltzea horrekin hortik zioan, ezta? Bai, hori da. Vale, eta gero azkenik ere izango litzateke puntuazio kartak jokatzea, ze hau gainera derrigortuta gaude jokatzera. Bai, hori, lehen, aipatu dugu karta motetan daudela 3 motak, zirela gureak, Sovietu Batasunarenak, Estatu Batuarrenak eta neutralak, baina gero daude karta berezi batzuk, direla Europako, kontinente edo zonalde bakoitzeko eskorinak, edo puntuazio kartak. Bale, guazen ikustera, hemen ditugu, nahi baduzu joan gaitezke zuzenean, herrialde motak geneukan lehenago, baina ja puntuazio karten inguruan ari garela, joan gaitezke bertara. Bai, hau dira, bai edo bai jokatu behar diren kartak turno amaiera heldu baino lehen. Eta dira oso garrantzitsuenak, ematen dituztelako puntu pila, hemen ikusten duzuen bezala. Bale, orduan, hor kartan berdan jartzen du, presentzia, dominioa edo kontrola. Bai, hori da, ia zenbateraino zauden herrialde horretan presente, bale? Adibidez, hemen ikusiko dugu, Afrikan adibidez, partida zieran ez dagoela inor. Orduan, hemen 0 puntu izango zen eskorina. Baina, adibideko kartan, hemengo Asian, ikusten dugu, Estatu Batuarrek dituztela pila bat herrialde, eta horregatik 8 puntu irabaziko... Baina guazen ikustea, presentzia lortzen da, zuk herrialde bat kontrolatzen duzunean. Berdin du, ez herrialde mota den. Hori da, eta balio ditu Asiaren kasuan 3 puntu. Baina ez da beti 3 puntu izango Afrikan, Amerikan edo Europan adibidez. Bale, honekin, egia da, puntuazio kartena jarri dola beranduago, lehenengo ikusi behar ditugolako ze herrialde mota dauden. Zerain, hitz egingo dugu herrialde gatazkatzuen inguruan eta ez gatazkatzuen inguruan, igual egingo dugu atzera bidart. Herrialde motak, laugarrenera joango gara. Hementxe. Bai, hori da. Bale. Zer herrialde mota ditugu, bidart? Bakari daude 2 herrialde mota, direla gatazkatsuak eta ez gatazkatsuak. Bai, gatazkatsuak markatu ditugu hor? Bai, eta ikusten dira gorriz, fondo gorria daukatelako izenean. Eta dira historikoki oso garrantzitsuak edo gatazkatsuak izan zirelako herrialde hauek. Bale, eta guk kolpe bat jotzen dugunean gatazkatsu batean, defkona geizten du, baina ez gatazkatsu batean jotzen badugu, ez du geizten, ezta? Bai, hori da beraien beste ezaguarri bat. Bale, behin hori jakinda, bueltatu gaitezke puntuazio kartara, hori bai, hor begitxo bat jarri dugu zergatik. Puntuazio kartekin orain itzingo dugun bezala, herrialde gatazkatsuek puntu bat ematen digute, baina kontrako superpotentziaren ondoan dauden herrialdeek ere, puntu bat ematen digute ere, guk kontrolatzen baditugu, ezta? Eta zentzua dauka. Adibidez, imaginatu gerra hotzean, Estatu Batuakek kontrolatuko balute Korea. Horrek abantaila handia emango zion Estatu Batuarri, eta hori imitatzeko, edo hori jokoan jartzeko, erabakitzen da Asiaren inguruko, Rusiaren inguruko herrialdeek ematea puntu bat. Gutxo bat gehiago. Bai, hori da. Eta berdin, Estatu Batuan, Kuba, Mexiko edo Kanada direla inguruko herrialde horiek. Bale, orduan, puntuazio kartetara bueltatuko gara. Bai. Orduan, esan dugu daudela Battleground edo gatazkatsuak, non-battleground ez gatazkatsuak, eta orduan esan dugu, presentzia izateko, bietako edozein izaten, ematen dugu presentzia, eta kontinentearen arabera horra gertuko da, zenbat puntu ematen dizki. Bai. Bale, baina dominioa, nola lortzen da dominioa bidartu? Dominioa da, zuk dominio aukiko duzu herrialde batean, baldin badituzu aurkariak, baino herrialde gatazkatsu gehiago,
eta gutxienez baldin badaukazu ez gatazkatxo den herrialde bat. Baina gainera guzti horiek zenbatuta aurkariarenarekin izan behar dituzu gehiago totalean. Bestela ez daukazu dominiori. Hau da, nik izaten baditut bi gatazkatxu, baina bakarrik ez gatazkatxu bat, hau da, oroar, 3, eta besteak baditu 3 ez gatazkatxu, naiz eta gatazkatxurik ez izan, ez daukat dominiorik ez ditu delako amaieran herrialde gehiago. Orduan izan behar dira herrialde gatazkatxu gehiago eta zenbatzerakoan herrialdeak gehiago. Eta gutxienez ez gatazkatxu bat. Eta gutxienez ez gatazkatxu bat, oso ondo. Dira 3 baldintza horiek. Bale, kontrolean ezberdina da. Kontrolean balio digu izaten gatazkatxu guztiak. Ez duzu behar ez gatazkatxurik. Hori da, baina eduki behar dituzu aurkariak baino... Denak. Hori da, eta aurkariak baino herrialde gehiago. Hori beti. Baina, hori da. Bale, eta hor ikusten dugu nola behan jartzen duen puntu bat ere herrialde gatazkatxuak ematen dugula puntu bat. Hau da, imaginatu, dominioa daukagula 7 puntu. Eta gero, herrialde gatazkatxu bakoitzak ematen dugu puntu bat gehiago. Hori da. Eta gero, behan jartzen duena da, aeriaren superpotentziaren ondoan dagoen herrialde bat ere kontrolatzen baduzu beste puntu bat. Eta azkenean hor gehitzen da, lortzen ditugula 13. Baina gero ere gehitzen dira aurkariarenak. Kasu honetan, presentziaren 3 gehi gatazkatxuak diren bi herrialde horiek 5. Eta ezberdintasuna orduan puntuatzerakoan izango litzateke 8. Hori da. Puntu pila bat. Zen helburua, bai, asko da. 20 puntura hiltzen bada norbait, partida bukatzen da. Así que 8 da oso kontuan hartzeko puntuazioa, ezta? Puntuazioa. Bai. Vale, oso ondo. Baina badago salbuespen bat puntuazio kartik, ezta? Bai, gero amaieran ikusiko dugu. Hori da, bale, Europa. Kontrolaren inguruan ari zara, Bidart? Bai. Hori amaieran ikusiko dugu, ondo baderitzazu. Bai. Vale, baterako gara puntuazio kartetatik. Bai. Vale, eta, bueno, zuzenean joan gaitezke hori komentatzen. Vale, zen puntuazio kartetan esan dezakegu, Europa ez beste herrialde guztiak horrela funtzionatzen dutela. Presentziak emango izkigu puntu batzuk, dominioak beste batzuk, eta kontrolak askoz gehiago. Europak esesik esan duzu. Bai, zen badago salbuespen bat dela Europako puntuazio karta, eta honek esan nahi du, Europa kontrolatzen baduzu, irabazi duzula partida. Baina beti puntuazio karta hori ateratzen den momentuan, edo amaierara horrela heltzen bazara. Hori da, bai, hori da. Europako karta, baldin badituzu, edozein superpotentzia, baldin baditu Europako herrialde gatazkatzu guztia kontrolatuta, bakarrik direla 5 hauek. Bai. Eta puntuazio karta hori jokatzen badu, automatikoki, hemen Asian lortuko lituzke 9 puntu. Bai. Baina Europan gertatzen bada hori, partida du zuzenean. Beti ere, besteak baino, herrialde gehiago baditu, bai. Ez 5 horiek bakarrik, baizik eta besteak 5 ere baditu ez dauka kontrol hori. Bai. Hau ez da oso arruta, baina kontuan hartuako mehatxu bat da. Batzuetan gertatzen da. Bale, guazen ikustera, hemen ikusten dugu ere, taula bat zeinetan agertzen diren baitaren eta bestaren puntuazioak, ez? Eta hori beti doa gora, bera, baina norbait hogeiera heltzen den momentuan, naiz eta 10. txandara ez iritsi, horrek ematen dizu garaipen automatikoa, ez da? Bai, gogoratu behar dugu partidan zehar 10 txanda hauetan, gu joan marko garela mugitzen garaipen puntuen markadorea alde batera edo bestera. Baldin badibidez, lehen ikusi dugun Asiako karta ateratzen bada, Estatu Batuakek mugitu beharko du 0 baldin balego, mugitu beharko luke 8ra. 8 puntu lortuko lituzkelako. Eta horren ondoren lortuko balitu beste 12 puntu, partida bukatuko zen. Baina horren aurretik, Sobietar Batasunak lortzen baditu 4, 8tik mugituko dugu 4. Eta horrela joango da mugitzen markadore hau. Alde batetik bestera, bale? Orduan, norbait hogeira heltzen bada partidan zehar amaitzen da. Bai, hori... Bai, bale. Beste garaipen edo galtzeko aukera bat da, Defcona, ez da? Hori da, lehen esan dugu Defcona azkenean gerra nuklearraren arriskua dela, eta norbaitek mugiarazten badu Defcon hori batera, edo beste jokalariak derrigortzen badu, ze badaude karta batzuk hori igual beste bideo batean, ze hori zailagoa da azaltzeko aztertu genezake,
batera jaisten den momentuan jokalari horrek, hori eragin duen jokalariak automatikoki galtzen du, ezta? Bai, da galtzeko, partida bat irabazteko estrategia oso baliagarri bat, eta adibidez, baldin bazoaz, aurkari baldin badoa 17 puntutan, horren zure aukera bakarra hori izango da, ezta? Bai, baina aukera posiblea da. Orduan, beti esperantza ez galtzeko mesua. Bidali beti dago aukera bat irabazteko. Beti borrokatu behar da mailara arte dueleitean, ezta? Eta gainera, hori izango da, lehen esan dugun bezala, imaginatu zu sovietarra zarela, eta ni Amerikako Estatu Batuak, eta zuk jokatzen bozu karta bat nirea dena, evento horren arabera egin diezazuke horrek partida galtzea, ezta? Azkenean gero nire eman diezadake aukera kolpea jotzeko, baina karta zuk badaukazu, defkona zuk jeitsi duzu eta zuk galtzen duzu. Hori karta askorekin gertatzen da, Zia, Grain Sales, eta abar. Edo karta horrek egiten badu ere defkon automatikoki jeistea, hor badaude aukera ezberdinak, baina bueno. Zen gogoratu behar da, zu derrigortuta zaudela, zure 7 karta jokatzea. Orduan, ezin duzu, zuk baldin badakizu daukazula karta bat partida galduko dizuna, defkona jeisten duelako eta defkona bian dagoela, eta zuk ez bauzu jokatu nahi, topatu beharko duzu moduak horretaz ateratzeko, zen kartak jokatu behar dira bai edo bai. Ezin zara, batekin geratu zaitezke, baina badaude karta batzuk aukera hori ere kentzen dizutena. Orduan beti jokatu behar dituzu, hemen agertzen diren, kasu honetan, 2-4-5 karta. Daudelako, besteari karta bat kentzen dioten kartak adibidez, ezta? Bai. Eta horrekin kontua izan behar da. Bai. Gero Europako kontrola ipatu dugula, eta hau izan daiteke partidan zehar ateratzen bada Europa eta kontrola badaukazu, edo amaierara heltzen bazara eta Europako kontrola badaukazu. Bai. Bestea ez bada 20 puntu horietara heldu lehena. Bai. Zengo goratu partida dituela 10 txanda. Orduan, 10garren txandara heltzen bukatzen bada, eta inor ez bada 20ra heldu, eta inor ez bada defkonatik partida bukatu, orduan kontuen hartzen da. Partida bukatzen da, eta hori. Baina horren aurretik badago ez daukera bat ere partida irabazteko. Zin da? Wargames, ezta? Eta hau zer da, gorroten maitasun karta bat, ezta? Bai, da, karta bat, hau bezalako karta bat da, amaierako fasekoa, da karta neutral bat, eta egiten duena da, defkona bian baldin badago, zuk aurkariari ematen dizkiozu 6 puntu, eta partida bukatzen da. Hori da, orduan hori beti jokatuko duzu, 6 puntu baino gehiago badituzu. Kasu horretan beti irabaziko duzu, bestela ez duzu inoiz jokatuko, noski. Baina demagun, zu zara Estatu Batuak eta dituzu 7 puntu. Baina tableroan zaude galduta. Zen Europa da Sobietar Batasunarena, Afrika ere, eta badakizu amaierako puntuazioan galduko duzula. Baina oraingoz aurretik zaude. Karta hau lortzen baduzu, irabaziko duzu. Eta oso amorrugarria da aurkariaren. Zer aurkariak ikatzen du oso ondo noa, baina amaieran ez, amaiera aurretik ematen diozu buelta. 8. txandan sartzen da, eta aukera hori beti dago hor. Hori bai, zeron gertatzen bada ez dugula esan, egia da Playdeckek Amerikako Estatu Batuari ematen diola garaipena, Wargames jokatzerakoan, baina txapelketetan berdinketan moduan ematen da normalean. Hau ere, posible dela, gertatzea. Zuk ikusten baduzu ez daukazula aukerarik irabazteko, esaten duzu, nahiago dut berdinketa bat hartu, galdu baino, eta jokatzen duzu. Posible da. Vale, eta gero beste aukera izango litzateke amaierako final scoring edo amaierako puntuazioan irabaztea. Eta hor, zer zenbatuko da bidart? Hor zenbatzen da, herrialde bakoitzaren, kontinente, zona bakoitzak zema puntu dituen superpotentzia batek edo besteak. Hau da, puntuazio karta horiek Europarenak, Central Amerikarena, South Amerikarena, Afrikarenak, Middle East eta Asia zenbatuko liratezke berriro. Eta Txina karta daukan superpotentziak ere edukiko du beste puntu bat. Jokatu gabe daukanak.
Bai, horrere amaieran matematika atera behar da kalkulagailo batzutan. Claro, gauza guzti horiek kontuan izan behar dira, ze horrek puntu batek egin dezazuke partida irabaztea edo partida galtzea. Bai. Azaldu dezakegu Txina karta, lehen karta motetan aipatu dugu daudela hiru hauek, neutralak, batenak eta bestearenak, eta gero puntuazio kartak, baina ahaztu zaigu esatea Txina karta, eta hau ere izan daiteke oso garrantzitsua. Bai, zer da Txina karta? Azkenean, Txina garai honetan zen oso potentzia garrantzitsua, baina ez hainbeste, eta okerrez banago izan zen alde bietara jokatu zuen herrialde bat, ezta? Bai, hasiera batean egia da Sobietar Batasunaren alde egin zuela, horregatik Sobietarrak dauka bere eskuan, baina iraultza komunista 1949 urtean eman zen. Bai. Lehenengo urteetan Sobietarrekin harremanak izan ziren, baina urteak aurrera egin ahala, hori aldatzen joango zen, ez? Eta nahiko herrialde mistoa bihurtuko zen Txina gaur egun den bezala, ez? Bai, eta hori jokoan adierazteko egin dutena da karta bat, oso importantea, 4 puntu balio du, eta Asian jokatuz gero 5 puntu balio du, eta karta hau ez da inoiz jokotik kenduko, baizik eta jango da pasatzen superpotentzia batetik bestera. Eta ez da kontatuko karta moduan, esan nahi dut. Zuri kartak banatzen zaizkizunean, zenbatzen dira, eman behar dizkizut 8, entzat hartu gabe Txina daukasun ala ez. Bai, hemen ikusten da, jokoak esaten dizu markelek dituela 8 karta, naiz eta ia esan dituen 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Txina ez delako kontatzen. Bai, ondoan agertzen da, ez da? Bai, hori da, 8 gehi Txina. Baina markelek jokatuko balu, urrengo txandan ekiko luke bere aurkariak. Oso ondo. Bai. Ez dakitia zeo zer horrela gelditu zaigun aipatzeko, nik uste dut gauzarik garrantzitsuenak aipatu ditugula, etorkizunean bestela egin genezake estrategien inguruko bideo bat, edo karta berezien inguruko bideo bat. Hori da, zen daude 100 piku karta. Lehenengo fasean sartzen dira batzuk, gero erdikoan beste batzuk, eta gero amaieran gainontzekoak. Orduan, da joku bat, jokatu zahala, gehiago ikasten duzula, eta partidak oso desberdinak dira bata bestearekin. Orduan, asko dago ikasteko. Oraindik ikasten gabiltza, ez da batzuetan. Beti. Sorpresekin eta horrela. Baina, oso joko interesgarria da, eta gomendatzen dizuegu ikastea, probatzea, edo konbentzioa etortzea eta salseatzea, eta baita ere antolatzen dugu ere Euskal Herriko txapelketa, ez da? Orain jokatzen ari garena. Horra ere animatzeko deia egiten dugu, eta bideoaren deskripzioan jarriko dugu gure Google Sitea, zinetan, Euskal Herriko Federazioaren inguruko informazioa jartzen dugun, momentu honetan konbentzioaren ingurukoa ere, eta bertan informazio guztia eskugarri izango duzue. Hori da. Oso ondo, Bidar, nik uste dut honekin agurtuko ditugula entzuleak, eta komentarioetan edo zen galdera edo zalantza badaukate idatzi dezatela, edo eren zeozerren inguruan espezifiko bideoa egitea nahi badute. Bai, arazo irakurriko ditugu komentaria. Hori da, oso ondo, Bidar, eskerrik asko eta hurrengora arte. Jo. Agur. Bueno.